Kaixo, egunon, eskerrik asko niretzat hain garrantzitsua den egun honetan hemen izatagaitik. Susmatu dezakezuen moduan, gaur 16 urte hastezin hauen ondoren, etapa honen amaiera iritsi dela adieraztera nator. Eskerrak eman nahi nizkieke hasieratik nire ondoan izan diren aitari, amari, arrebari eta nire emazteari, familiako kide guztiei eta egunerokotasunean nire ondoan izan diren pilotari eta lagunei. Eta nola ez, beti jarraitu nauten pelotazale guzti horiei. Hortaz aparte, iritsi naizen tokira iristeko, eskerrak eman behar dizkiet nire bizitzatik pasatu diren entrenatzaile guztiei. Hain garrantzitsua den kirolari baten formakuntzan, lagundu ninduten Adolfo Agirre eta Mikel Etxegiari, Opomendi taldean hasi nintzen, eta beti buruan nuen ametsa egunen baten telebistaz ikusten dituen pilotari erreferente horien kontra jokatzea zen. Eta telebistaz ikusten dituen finaletako giro hori bizitzeko aukera izatea. Ametsak pixkanaka egi urten hasi ziren. 16 urterekin, asegartekin entrenatzen hasi, eta hortik gutxira nire erreferente handienarekin, Aimarrekin, buruz-buruko entrenamentuak egitera deitu ninduten. Imaginatu nire adineko mutiko batentzat zer izan zen hura. 2009ko ekainaren 13an pilotari guztiok amesten dugun egun hori iritsi zen, eta naiz eta garaipena ez lortu, beti gogoan izango dudan eguna izango da. Baina noski, nire buruan egunen baten pilotaren gorenera iristea zegoen, eta 2013 eta 2014 urteetan buruz-buruko final aurrekoa jokatu ostean, bai Aimar eta bai Irujoren kontra, sinisten hasi nintzen posible zela egunen baten amets hori bihurtzea. Baina ez nuen inoiz pentsatuko pilotaren historian sartuko nintzenik. Hotzean pentsatuta esan dezaket oso pozik eta harro nagoela izan dudan ibilbide polit honekin. Eta baita ere jokatutako 3 finaletatik bat kontra eta 2 alde, 2 elkarrekin, nire txikitako erreferente eta historiak eman duen pilotari handienetako batekin izatea. Argazki hori betirako geratuko da nire lorpenekin bateratzean. Baina dena ez da beti hain polita izaten, momentu txarrak ere izan dira. 2019 urtean, buruz-buruko finala jokatu eta hortik hilabete batera lesio luze bat izan nuen, eta lesionautan egoela etxetik amaren heriotza bizi izan nuen. Bizitzan izan dudan momenturik zailena, momentuan nuen zutabe handiena erori zen. Hori gutxi balitz, jarraian, pandemia baten sartu ginen eta gutxira greba heldu zen. Gertakari horien bateratzeak nire egoera pertsonalean oso eragin sakona edukin zuten. Zulotz beltz baten sartu nintzen, beldurrak sartu eta ezinezkoa nuen nire maila ematea. Honekin ondorio batera, argi batera iritsi nintzen, eta hori da nik aurrenen transmititu nahi dudana. Kirolari baten ibilbidean zein garrantzia daukan arlo emozionalak. Pilotan dauden helburu garrantzitsuenak lortu ostean, orain nire helburu bakarra, kirol ibilbide hau, maila on baten ustea da, eta nire buruarekin gustora gelditzea. Eta nik uste txapelketei dagokionez helburu finkorik ez izan da, hauze dela momenturik egokiena. Maila on baten aurkitzen naiz, binaka jokatzen, eta uda ostean, urte amaieran horrela ustea gustatuko litzaidake. Eta uda garai horretan, maitatua sentitu naizen herri horietan jokatzea nire esker ona adieraziz. Hori da orain buruan daukadan helburu nagusiena. Kirol ibilbide hau orain dela 20 urte Asegartzen hasi nuen, eta nire azkenengo partida zuriz jantzita, irailaren 20an Bilboko Bizkaia frontoian izango da enpresa berarekin. Ez daukat honen ondoren zuriz jantzita partidurik jokatzeko asmorik.